Raquel Naiz eta ingelesa ematen dut Sanadiren institutoan. Teknologiaren aldetik, pues bueno, beti esaten digute erabiltzeko teknologia eta bar, baina beti ez du funtzionatzen ondo. Batxutan pues sarea jausten da, beti plan B edo plan C eduki behar dozu, ze askotan ez du funtzionatzen, eta bueno, ingelesa emoteko egia esan da material piloa daukagu, eta normalean ondo funtzionatzen dugu daukagun materialarekin, ze batxutan offline bebai egin aldugu, lan egin aldugu. Baina bai gertatzen dela, sorry, zailtasun horiek, ez da, gauzak ez direz beti ondo funtzionatzen. Pero materiala sortzerakoan, hombre, ingelesean bebai dana dago asmatuta, denetatik daukagu, baina bai, igual irakasgai batzuetarako, adibidez gu daukagu institutuan English Workshop, lehenengo, bigarren eta hirugarren kursuan debeatzen, orduan igual bai, batzutan nahiago dugu igual guk egitea gure materiala, segun eta ze klase mota daukagu. Sarea, internet sarea hobeto ibiltzea, gero eskatzen digute hau erabiltzeko, baina gero ez daukagu ordenadore guztientzako, tableta badaukagu guk erositako izan behar da, zen nik adibidez erosi egin dut nireak, eta ni funtzionatzen dut nirearekin, eta, bueno, eta klasean baliabide guztiak eukitzea, klasean bertan, eta ez joatea leku batetik bestera, ze igual ez badabile ordenadorea leku batetik, mugitu behar gara betze leku batera, galtzen dozu denbora, eta bar, orduan alde horretatik, nik uste dut, akats hori badago, ez da?